Hirugarren domekan, bihotz baritzeko Jaungoikoaren gana ematen dizkun mezua daukagu gaur. Gaur Jesusen deia oso argi entzun dugun evangelioa, bihotz barritu zaitez. Jaungoikoa gure sufrimentoa ikusi eta edai egiten duzko. Lehenengo irakurgaian, pasarte hau entzun dugu Jaungoikoari sasi artean biztutako zugarretan agertu jako Moisesi. Gertaera garrantzitsua da, Jaungoikoak hasi inotzeta. Ikusi dut nire herriaren atsekabea entzuto taren oiuka, eta liberatzera etorri naz. Jaungoikoa gure atsekaben bizi itxan dugu zailtasunaren aurrean ez dara sola bako, goratzen duzku horrek. Lagun entzun egiten duzku, batzuetan Jaungoiko guregandik urrundala sentidu geinke, baina benetan, beragu gaztoa bidean bide lagun dugu. Frantziko aita santuak dinoskun moduan, Jaungoikoa ez da gutaz aspertzen, berak inor baino erabapen gehiago daugugaz. Jaungoikoak egunero deitzen gaitu, berarengan uste osoa jarriko eta bere gidatritza onartzeko dinosko. Bizberretxoko premina bizia. Evangelioan Jesusek bere sasoiko zoritzarpia itatu ditu. Jesuantearen ustez, Jaungoikoak ez behar horretan hildakoak zigortu egiten ebazan, baina Jesusek hauze esaten dutze. Zuek be, bihotz barritzen ez bazarie, danok hilgo zarie. Jesusek ipuzkuz kontu aldatu egiten dau. Teak zer dala eta sufritzen daben galdetu du ordez, gure bihotza zelan dauan, geure buruari galdetzeko esaten duzu. Karismak geure barrura begiratzeko aldia da, zertan aldatu behar dugun ikusi eta Jaungoikoaren laguntza eskatzeko. Frantziko aita santuak dio, bihotz barritzea ez da momentu bateko edo urtebeteko kontua, bizitza osoa irauten doan konpromisoa da. Jaungoikoak egunero, emoten duzkuz aurrekoerak aldatzeko. Beraien gana hurbitzeko, besteak hobeto maitatzeko. Jaungoikoaren erogapena, guaz. Jesusek parabola ederra kontau da. Maaztia ezeinaren eta fruturik emoten ez dagoen pikondoarena. Jabeak moztu egiten gura dau, ez dagoelako fruturik emoten. Baina gazti zeinak hauz esaten dutxo. Jauna, itxe izu aurtengoz bitartean ondo haitxartu eta ondoa harria botako dutxat. Itxauparen ez betetako pasartie, Jaungoikoa maaztiaren jabea eta Jesusek gure alden egiten dau mai gazti zaina. Aukerak ematen duzku zaindu egin gaitu, eta berazia emoten frutu emon daigun. Utz egiten dugunaren Jaungoikoak gaitu berehala konderatzen. Bestako eramaten duzku, baina aldi berea ez daigula denborak berri galdu, esaten duzku. Bizi dugun unea, aprobetxo, daigula maitasun, eskuzabaltasun eta barkamentzeko frutua emoteko. Jain korrukitzoa. On guztien iturri den baraua otoitza eta arruki egintzak, ipini eskusuz gure pekatuen osabide. Begira bihotzunez gure makaltasun autortzen dugun hoi, eta bizkortu gaizu zure erruki hundiz pekatoren zamapean aurkitzen garanok. Otoitzonek garizumako mezuetan barneratzen laguntzen duzku. Otoitza, Jaungoikoaren identitatearen funtsesko aldarrikapen bategaz hasten da. Erruki eta ontasun ororen iturria da. Garizumaren testuinguruan horrek gogora zaten duzku konbertsioa ez dela geure indarretan oinarritzen. Jaungoikoaren doako maitasunean baizik. Eta horrek ez deutxo inoiz bere parkamena eskaintzeri usten. Gure pekatoren aurrean baraua, otoitza eta limosna egitzen dira. Honi guztiak gogoratzen duzku praktika honek ez dirala berez helburu bat. Jaungoikoak eurak gure bizitzako sendatzeko erremedio gisa hartzen dauzan tresna baizik. Txikitasuna sari garenien, otoitzaren zati honek Jaungoikoana harrotasunik barik hurbiltzera gonbidatzen gaitu, bihotz eta humilduaz baizik. Jauna errukitzoa, sakrifizionek lortu digula zure parkamena eskatzen diardu nogoi. Gure zenedi parkatzen jakiteko grazia. Aparien gaineko otoitzonek, garizuma eukaristia sakrifizioaren eta parkamenaren gakotik bizitzera gonbidatzen gaitu. Hori guztia jasoten da, Kristok bere sakrifizio berreroslea eskaintzen duzkulako. Jaungoikoa sadizkitzen gaituana. Gainera, parkamen hori doakoa da. Ezin dugu Jaungoikoaren ontasunaren fitzea itxi, errukiak erraldatu egiten gaitu, eta haren lekuko izatera deitzen gaitu. Zozer probau da banean, eta horretaz berba egiteari itxi ezin dion alez.
Azken batean, otoitzonek gogora zoten duzku, garizumaren benetako bizipena ez dela jangoikoaren parkamena eskatzen bakarrik, baizik eta bere maitasunaren isla bihurtzen, gure zenidei parkatuz. Bide horretatik Kristoren sakrifizioa frutuak emoten dauz, gure bizitzen, eta paraskorako prestaten gaitu. Kristo data maitasunaren adizkidota izan dan, gizadiaren maizu eta eredu. Zu jauna garizumako basamortuan bidez, urtera barriaren bidea zabaltzen dutxasu eleizari. Bioz da mutu eta humilduaz mendizantua eltzean. Biztu daigun giugan, itunaren herri izateko bokazioa, zure izena bedeinkatu, zure hitzentzun, zure miragarriak posez ikustera deitua izan dan herri izateko bokazioa. Urterako bidea garizumako basamortuan. Garizumako oiko itxaurre prefazietara itzuliko gara. Garizumako itxaurre honek kristinago espiritualtasunerako irudi bibliko poteretsu batean murgilduko gaitu. Esodoan eta basamortuan. Prefazioan hasten da jangoikoaren esoaren erdian gidatzen gaituan aldez. Erakutsiz bere herriaren Israel eta gure eguneroko hori Holanda. Garizuma bihurtzea jangoikoaren ekimena besterik ez dalako. Egiptoko Israel herriagaz egin eban lez. Basamortuaren irudiak garizumako lehen domeka gogoratzen dezku. Bertan emoten baita proba, garbiketa eta jangoiko gaztopo egitera. Beraz, gutako bakotza basamortuan sartzera deituta gagoz. Bakotza bere basamortuan, isiltasunean, otoitzaren, penitentzaren eta pekotoriko egitaren bidez. Jangoikoaren gara zabaltzeko. Nebo mendia esuaren amaieran, agindutako aberrirako sarrera da. Horregatik guztigaitik mendi horrek guretzat Paskoari atea idegitzen dutxu prestaketa denboraren ondoren. Kristoren garaipena ikustea, gutako guztiontzat deitua. Betiko Salvasioaren agiria da jauna, lur honetan daborduko hartu dugun zerutarogi. Egiz orain sakramentu ospatu duguna egintzetan bete daigura. Otoitzonek eukaristean espiritaltasunaren eta gure kristina bizitzagaz dagoen harremanaren tratautxiker bat erakusten duzko. Regu labur honetan, funtsesko hiru elementu aurkitzen duguz. Eukaristian eta Salvasioaren arteko erlazioa, itxaropen eskatologikoa eta gure bizitza eraldatzeko deia. Likagai hau beharrezko doaina da. Konbertsio barrirako, hori materialatik bizi garala, horatzen baitugu, baina baita hitzetik eta jangoikoaren gartxatik be. Eukaristia etorteko dagoenaren aurrerapena da. Betireko bizitza, zeruan ospatuko dugunaren aurrerapena. Otoitzerdian aurkitzen dugu eraldatzen gaituen errealidade bat da. Baina bai eta bakarrik jangoikoaren bihotza ikutzen usten badutku. Gidatu izu jauna, zure fedonok bihotza. Eta zeure, emon errupitzu zure zerbitzari grazia. Zuganako eta lagun urkoa ganako maitasunean iraunez zuk aginduak oso osori betetzea. Garizuma domekako bedeinkazinoaren otoitzonetan jangoikoari egindako horregoa da. Fedonak bere maitasunean eta bere eginduak betetean indar da izan. Otoitzonetan garizumako espiritaltasunaren funtsesko irudimenzio artikulatzen dira. Jangoikoaren ekintza, giza bihotzean, maitasunaren irmetasuna eta jangoikoaren nahi amenariko fideltasuna. Garizuman otoitzonek konbertsio kanpoko aldaketa lez ezik, bihotzaren barnera aldaketa lez bizitzera gonbidatzen gaitu. Jangoikoaren graziak indartua goratzen duzku, garizuko bidea ez dala giza alegin utza, baizik eta jangoikoa zibiltea, har gure bizitza, bere maitasunaren eta bere giaren osutasunaren gida daian itxiz.